Venga, hau pandarro. Tipi-tapa. Tipi-tapa. Ondarru ere. Tranqui, zabaldu gantela. Venga, pankartatela. Venga, Ondarru, tipi-tapa. Tipi-tapa. Ondarru ere. Bueno, galetu faltak egin. Radixu eta marabi izan. Batorri erdire. Latrain eta egin. Bide erdixen. Bankartie eta tangoz bankartatzen bezke. Era balakaz, Hau paradixu. Zabaldu! Agazki polio eta gateko behar. Apa Ondarru, opa marabita radixu, venga! Tipi-tapa! Venga Ondarru, venga! Ondarru ere. Venga, horatze diatozenak. Utrikutik eta urriñatik diatozenak. Vale. Uno, astiro. Furgonetik egitxik tartie. Lekizkoe, pankarta atzera dago, vale? Gamendi. Nora gari esu, balekuko? Zuek kresala? Presoak eta identiariak edo bakarrik kresala baina? Zuek kresala, presu gero, vale. Urte behar uste guztan. Momentu atuzita sartzen! Apa Ondarru, tipi-tapa! Apa Ondarru ere. Apa, zue bai, preso eta jentaria. Bueno, preso hoiak, zango, ez da? Oparego. Irikara Apa Ondarru, beneteko, herribaretxo bat edo. Zaro, pankarta, vale? Pankartie.
Hola, nola. Arraskilari profesionala etorriak da, venga izen. Amondaru, dipi-dapa, dipi-dapa. Dipi-dapa, dipi-dapa. Dipi-dapa, dipi-dapa. Dipi-dapa, dipi-dapa. Amondaru. Pakirin neneko, napantzaren. Eskerrik asko ondarru! Zuen aztendu libre bazta? Hori. Hau patar, tranqui! Zuek etorri tranqui! Etorriko da, furgonen diren, ezukue, bankartzien, eta gero ondarru guzti, gane? Zuen Ander, aizean teikati! Bata! Gero ondarru, dipi-dapa! Dipi-dapa, dipi-dapa. Dipi-dapa, dipi-dapa. Dipi-dapa, dipi-dapa. Ondarru ere. Ondarru ere. Ondarru ere. Apandarru. Especialista, dibujo, activista, Tranqui, ese furgonete, zuen furgonete bizitartetxo bat, lekukue pankarak eta beste danok atzera! Pankarta atzera! Mandaron pivotes beta, aparkait! Venga, hau kondarru, dipi-dapa! Dipi-dapa! Hale, zabaldu, eta pankartietan danok atzera! Pankarta atzera! Bueno, etxerik izan, ondarta berretzu arte euskal. Alapeko salabraren, Hau kondarru, venga, dipi-dapa! Dipi-dapa! Pankarta atzera, dipi-dapa! Goretxe Lili, venga! Hau patate feminista! Txirurirura, lokalitu ote du kantu ederori. Alapeko salabraren, Oso ondarru ere! Ondarru ere! Bueno, nazioen txomina egin ezan! Armele gaizarra! Amaide! Arriba gona! Ondarru, dipi-dapa! Dipi-dapa! Apa taruh? Zabalik eta atzun didano, venga! Bueno, gora bide! Baretu gehiago. Venga, gora bide, hori! Gora lekukue, gora! Zindu lekukue! Alta gora bide! Nola, lekukue! Alta gora bide, gora zue, gora ondarru! Lekukue eta pankartatik atzera besteanak. Lekukue eta gorabidetuek egiten hori. Venga! Hori gorabide! Gora lekukue zuen, gora, altzadu! Gora!
Albatarru, tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Ondarru ere. Ondarru ere. Ondarru ere. Eso de gorrita, venga. A ver, lekukue, gorabidekue, pankartita, pankarta atzetik bestean, vale? Venga, va. Aupa gorabide, venga. Aupa Ondarru. Hola, Lola, Lola. Aupa Ondarru, lekukue, gorabidekue, pankartita beste danok atzera, bale? Atzera. Hola, Lola, lirribaren dut bat. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Ez da mapen zuten, tipi tapa, tipi tapa. Erretxuk seguru bantua ingo da bela. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Aupa Ondarru. Tranqui. Hasta presente. Venga, está presente. Tranqui. Señores, Iván. Venga, Iván. Y barre, no quiere correr. Vale, tranqui, suave. Vale, un suave. Hostia, tranqui, lésimo, pero bueno que es según la quiero bancar delante, ¿vale? Va pasando TV, la tranqui. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Ondarru ere. Ondarru ere. Ondarru ere. Al pasando que vaya tranqui. Que no encontrarán de Torsari, Venga, ahora escuchamos el retorno y vengo a darlo. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Todo, lekukue, pankartie, la beste da lokatzen. A ver, tranqui, pankartatu, suave. La beste da pankartatu, ¿vale? Venga. Aupa Ondarru, tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Pankartatzen didalo. Venga, Ondarru, venga, organizatosela, venga. Lasai, eziko furgonetara. Itxitxitakie furgonetara. Lekuko aldaketie. Guresku dago, artelan. Artelan eta guresku dago. Zarretxu bat dago. Vale. Tranqui. Eziko furgonetara, horatzen zago zena. Venga, hartu arnazite. Aupa Ondarru, tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Ondarru ere.
txartela. Venga, Enri barri bat, Kantzabak izaitasut, Venga, un barru, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Iro, iro, iro. Astiro. Pankarta atzera, hola, nekukue. Hola, nola, nontxo hori argazki koletxe. Hola, furgonetik darte txutxi. Nekukue. Pankarti eta gano batzetik. Bueno, zuen kofraxak, ¿cómo está? Kofraxak. Vale, baina, tranqui. Astiro, eskantzau. Iruña da jo, komisario. Virtu da Eusebio. Vale, hola, hango izan berro, ontsi ondo. Lekukue pankarta atzetik. Venga, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Zapte zartzen, Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Iro, iro, iro. Astiro. Ondarru ere. Ondarru. Ontako prese, venga. Vale, suave. Bueno, zuek subizar, ¿está? Pilar eta Arantza. Venga, bai. Vale, zuek gaur altxe, tranqui. Lekukue eta pankartatuek itxi lekukuek tartie. Dalano pankartatzetik. Holan. Ondarrumengo horatzu zatozena. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ondarru. Oso ondo subizar, venga! Estilo. Lehen barrezka onzari, hori da kantzada hartutxu duzu, Torri erdi. Hola, torri erdi. Pankarta dunek, atzi egitzit dartetxu, Hola, narrazki poliatu gitzeko. Apandarru! Izatea bezalako dudarik ez da. Apandarru, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Apandarru, ez da entzuten bape, kantzauke doia. Venga, subizar. Enganatzen datozenak aurrera. Ondarru ere.
musika altuengo da, ez da bat pentzuten. Ondarru ere! Ondarru ere! Ondarru ere! Venga, Pilar eta Arantza, oso ondo! Bueno, leku galdaketu dator. Irrimo rasli edo Michigan? Michigan. Eider da katxalin? Alpa zuen, venga! Horra zuek irribarre bat edo, arrazkineko guapo. Abandarru tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Abandarru, venga! Hora, Michigan! Antonio Madurela! Hora, ez gozatu horre, Intifada, gora Palestina, intifada, gora Palestina, intifada. Agora, ya mañana te duerme. ¿Vale? Oriori. Apondarruan egatzutatu zena, gaupa! Bueno, nordato mutrikuti. Ikusi behin, Eta tematik bordato. Bare batik bordato. Ondarutik. Gantik agirezimo furgonetara. Bai, aprobetxau letuko. Bueno, hau ondareko alkapie bentzen dago. Apa zepen? Erazkineko. Urruntzeko, izimo tarte. Urrunko aportxo bat. Hone zeintu dira, hone zeintu dira bizun ba. Pero guarraz pa pasar, o? Hola, nitsi lehtuko, nitsi tarte. Hagamos nitsi barina goiez. Tranquil, hola, nitsi lehtuko. Alkarti zabaldu. Pleno aretu dibitzen garrazuz, hola, nestintu. Zigako, ludantzainek, alkate, zinegotzi, hori. Eta zabaldu bakarti eta bestiek dago kartzien bakartakoen. Udaleku egaurrien, kantau arbetxua zatoz baina bueno. Bertxo arrazen egin zore, Agotreko arrapatu bai, Apandarro, venga, tipi-tapa. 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 Ondarru ere. Apandarro, tipi-tapa. Apandarro, ondarru ere. Apandarro, hautsia prontxau berretu sartzen gata. Laster. Venga, horatzen izatu zena, venga. Venga, udaleko langile, venga. Eta bestie pankarta atzetik. Udaletxeko gaurrien beste dalgatzera, bale?
tartie. Tranqui. Urte berretxe dizion, baina jente izan hartu dira, Egon darro, dipi-tapa. Dipi-tapa. Hale, hoi sartu garen batetan, bai? Kotxe bat bat horredo kontuz. Eta zuek guiek, pankarta atzera. Apandarru, dipi-tapa. Sartu zuen eskumera, zuek, pankarta azetik, eta eskuma. Hor. Apandarru, dipi-tapa. Dipi-tapa. Bueno, bene, chiudo andare di vietorio, non ero diretto. Se quasi darò le tante, sta? Niente da io su. Chi puoi dai di te, non andare? Vale. Dici tardi. Tranqui, motor terreno di torsaria, baina tranqui. Apandarru, venga, tranqui. Soño mediterrán itxasotik, manetaldur mearen gertutik, jaman libiar dina denetarekin, posible da bizitza bereraikin, baiet beste muru bat erori. Venga, tranqui. Tengo portan jende jabi, Damasko atetik elduko duari. Yala, ramala. Apandarru. Ramala. Aprovecha azkena, kilometro eta. Yala, ramala. Zubetza berretxu da, no ez da? Ondik ez. Zeuke mono ordeni, Tiendera horreitu sotola ematean, sumaki handiak irekiko dira, hortik pasatzeko gizaki askea, pasatzeko gizarte hobe bat. Yala, ramala. Yala, ramala. Apandarru, tranqui. Zue kantzaigu zari eta zua. Pankarta atzera. Zue, pankarta atzera. Ero pankarta atzera, ero txa. Egin gutxin dauen kontuz. Etxa, Mundialen filma, Melinda Ondo egin, zabe. Orain da. Yala, ramala. Yala, Apandarru, venga, ondarru ere. yala. Ondarru ere. Apandarru. Yala, ramala. Deno korikara. Oetara launa esan gure teleherria. Handikan baitu korrikak hasiera berria, ikonos batzeko tamba kilometro azkena. Salvadoren babesean emanen. Venga, dipi-tapa. Ondarru, venga. Autako hasi narrola ditan di, venga. Deneko errepiko da, Eta gure mintzaera zen notarro dago zen, Uribeletik gora Vale, zen
tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Ondarruega, ondarruere. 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 Venga. Ya berretxu, bueno, ondarreko alkateño ya berretxu dala, Tana, que olvide, Venga, ondarru ere. Ondarru ere. Ondarru ere. Zuku eta pankarta atzera beste aroa. Errantze izan, Zuen pentsazo ize, Venga hartu el pankarta hostia. Ondo tremendo torre dite. Hone, trigatela eta kantza dute ezin junta eta zuen eta hori. Kamila zini bai. Bale, pankarta atzera baina jungoa, eta kontuz kontzik, bale? Hoi kontuz horrez jungoan ez, eta eskerren zuen eskubera jungoa. Ondarru, eta bueno, horra datoz batzuk Mutriku, Deba, Zentarotik inor. Zatzuk barkinako de Basmuaz. Ondo, Tobiona, musika eskolita kantaiz, ez da? Vale, musika eskolako pankartita atzera eta zuen eskuma. Pankarta atzera. Suave. Risa bari hori da. Arete goizetan, lezkue. Aprobetxau, pankartie. Abandu pankartie zuen, bakaitiko. Da, hortxe, beste dana gorda, kontuz gontzik, bale? Kontuz zuen garrietik. Arriba hecho bat, lekin guai. La gozalo leuko zuen da, kantango zuen, está bizkatos, Venga, salto bizkatita, venga! Izkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, kultura atera gara, herri garortu gara. Pankarta atzera eta ez atzera. Zaku tarrila. Nola. Fresko bazen izan, iruña gaino zen zentie, baina pankarta atzera. Optimistak, aiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri garortu gara. Bueno, ondarru, azkenen ondarru diarra gainoz, doze? Venga, ondarru ere! Ondarru ere! Ondarru ere! Ondarru ere! Hori da zuen, fina zeako maizu, Horren dute kulpa dana, entretiana. Bueno, berretxu erremate honda horre, Apa ondarru, venga, tipitapa. Tipitapa. Horrela, metzue, eta erdile, eta kontu zuen gorre, kontzen torra, kontu, Venga, haupa ondarru. Baina, bueno, haupa berretxu ya, Martirrak da, alkimistak, ofizioz ilusionistak, bidera Kati permiso mosku, ya berretxu ala. herri garortu gara. Haupa ondarru eta haupa berretxu. Eskerrik asko anatzik bat esango zen ondarrotara. Especialista. Eta Durangarren mape bai da hemen, Aktivista. Bihotzaren ilusionista. Bidera atera gara, herrizari biriko gara. Haupa berretxu.
Berritxu, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Vale, baina lekukue pankartita gara hartzera. Hartzera. Zue traiektorra nardire, gaiti tranquil. Euskal Herria. Zue ekin bide ritmoa, eraz esan hori garini, junta. Vale, zue kide, ezta? Baina tranqui. Venga, aldatzeuko hemen, barkare jantzeuko dago. Tranqui. Tranqui. Euskal Herriako nirela Mira, macho, Zapatiak, eta ez dozun dugu xekarri, Arantzazu izan da Hori, azkindu lekupeta tranqui, lesiko furgoneta, tranqui, azki xeut hau. Babesleku jator Joran, izartetxuen. Izan ginen sator Izkutu baizteko Oso nota, pankarta atzera bestio, pankarta atzie, pankarta hori horritu egin da. Vale, fokus, supera full, fokus. Bueno, eta longi, berritxu dau. Berritxu nere. Ondarro baina gozo bidaz, Venga, ahora te zen ondarro karate, aupa, zue. Suave, venga. Aupa, kire, eta tranqui, zeu egin bide ritmoe. Tranqui, kantu. Zeu Vale, pankarta, atzez beste, vale? Eta kontxidea doz, así que sartu zuere supera, vale? Kontuz, vale? Zaiu Euskal Herrira Ede horri minida Opa, ondarro, bueno, hor mutriko gara matxuko datoz. Venga, Igor. Herria dugu Labea Hola, gana, peiona. Súbame, goiesa, gasi xeina, peiona gapatzen, vale?